berrabiarazi programa egokia ikusten genuen. Bertan egiten den entzute aktibo, diagnosi eta ondorengo ekintza planari esker. Beraiek martxan jarri nahi dituztela gure hobe beharrez izan behar diren ekintzak. Orduan hortarako beharrezkoa da jakitea zeintzu dien gure behar horiek. Bueno, pues también necesario, al final aprendes para moverte, para cómo posicionar tu empresa, creo que es importante. Nik uste eskualde mailan egiteak aukera ematen duela bestela egiteko zailak diren ekintzak, baina gertutasuna mantenduz. Y creo que es necesario que nos podamos unir diferentes comercios de diferentes ramas. La unión hace la fuerza. Azkenen eskualden danak batea gaude, jende gehiago gaude eta hori beti iruditzen zaigu oso aberasgarri. Goierri eskualde industriala da eta hala izatea garrantzitsua jotzen dugu, baina era berean merkataritza, ostalaritza eta zerbitzuek beraien garrantzia dute bai ekonomian eta lanpostu sorreran. Ezinbestekoa zen ekintza espezifikoak egotea sektore hauei begira. Azken finean gure herriak eta kaleak bizirik mantentzen dituztelako. Date cuenta que estás solo y el tener un apoyo, un paquete de ayudas es importante. Guk egin ditugu saio desberdinek, baina danak ondie lotuta teknologia berrietara eta hortarako esan oso erabilgarri egin zaizkigu. Argi dugu gure ehun ekonomikoak tendentzia horietara eraldatu beharra daukela eta hortarako prest egon behar duela. Berrabiarazi garrantzitsua ez, ezinbesteko ulertzen dugu dela.